Eguerdiko amabiak ordu erdi eskaz partidazteko eta zale asko gogotxu armaietarako bidean. <tusurra> <tusurra> Prentxagunean berriz mundu osotik etorritako kazetariak lanean topatu ditugu gelditu gabe. Irureun akreditatu dira eun eta irurogei herri Horietako bat Gregori Pali Ukrainako federaziorako egiten du lan, lehenengo aldia du munduko txapelketa batean no tengo miedo de campeonato. Si. Ibilbide luzeagoa du ostera DHA informazioa agentziako jeme txiftxi turkiarrak. Arratxaldeko lauretan bere selekzioak zelanda berriaren aurka jokatuko du eta kirolegunkariak irakurtzen aritu da. Aqui bella estrella del, del partido y cuando sale a zona mixta y pillar este jugador y hacer una entrevista. Hori beken barruan kanpoaldean martxan dagoeneko barakaldoko fangunea. Atzo arratsaldean inauguratu zuten bertan partidak ikus daitezke eta saskibaloian jokatu besteak beste. Eta saskibaloia ardaz duten jarduera ugari antolatu dituzte bilboko areatzako beste fangunean ere. Goizean egin dute inaugurazioa. Gure herria esagutarazteko, gure herrian dauden aukerak ere aproetxatzeko, kanpota harrentzako eta baita ere hemengo jendearen zako. Ez da? Mundialeko lehenengo partidak Sevillan, Granadan, Kanarian dian eta Bilbon jokatuko dira. Eta hiri bakoitzan eraikinik ospetsuen akargituko dituzte. Hauxe, harriagak atzo zuen itxura mundiala.